Epa, hortza beteta. Hemen txenabil. Ea, gaurko pelikula noiz hasten dan. Bai, gaurko protagonista zinea izango da. Bai, barkatu. Gaurko protagonista zinea izango da. Zine zuzendari bat etorriko da gaur, gurea. Zino? Gaur, zine zuzendari bat etorriko da, bai. Asier Altuna, Karmele filmeko zuzendaria. Bale, lasai. Silduko naiz, lasai. Asier, zu altzea horietakoa jutean asinemara eta hola krispeta jaten da ibiltzean eta... Bai, palomita gaten, Ni oso gutxita. Igual, alabakin da jute manaiz igual bai, baina, keba. Bizka molesta bitzen dago, zaratia gala. Bai, gainea barruan soinu eitek eta adibes, beste albokoakin komentatzen jutean horietakoa... Keba, hori ja, delitua. Keba, hori, a ber, zinea, ni askotan gustatzea gainera bakarri jutia. Ba, jun, ikusi pelikulia, disfrutau, eta kalea, Claro, bikotiakin juten maiz liau itea, no? Baizea. Bueno, Asier Altuna da, gurekin dago, zuzendaria da, eta azkenengo pelikula, Karmele, arrakasta eharra, ez da, harrera hona eukidu, Bueno, bai, egisa esan denbora asko gare prestatzen, eta, bueno, zinemaldian ondo pasau zan, eta, bueno, jendia badia zinetarabe. Eta oso posi nao, izan da, endoten pelikularik, bueno, handixena edo, erronka handixa izan dana, eta posi nao. Eta gehozu, handillo baten bila, o altzea Ontxikira. Bale. Ni txikixan guztore biltzen naiz, bai. Ba, Asier, ea gaur hainbesteko arrakasta zegaun, ite jaun azpizunakin, azpizunan normalien arrakasta ukitzeu, eta gero hemen frutu hau ebalin bazkau basokuak, ja, zesanik ez. Guantxe gatoz, hemen osagaien zerrenda. Bueno, lagunak eta Asier, garatuko izuet pausuz, nondik noa ibiliko gehan, azpizuna hoiteko garaian, bale? Bueno, hemen ikusten dezuen bezala, gaurko produktu principala hause da, ingo deuna dakizu hemen tendoiak eta pixka dugitzeitu, koipiak eta, osuare este hartuko, pusketa bat hartuko deu, puntak endu, ez bota, gehorri boloñesa bat iteko brotxeta batzukiteko balio dula, eta ingo deuna da hoi, irugiarrakin bildu. Gatza eta piperra botako jau, irugiarrakin bilduko deu, eta sartaian markatuko deu. Markatzen nahi gehan enean, ingo deuna da, tipulina moztu, xeetu, bertara bota, goxatzen jarri, ardo zuri pixkatekin, ur pixkatekin, eta tapatu ingo deu, eta bertan goxatuko deu. Eta, hoi, aberastuko deu, bermutan saltsa batekin. Gio platera eratzen dugun garaian, bermutan krema saltxatxo bat ingo deu, krema izango zan, zeatikan esne gaini gabe o gurini gabe, saltsa izango zan, baino esne gaina okoipe gotatzen jaunean krematu ingo du. Ordu ingo deuna da, baratzuriak ondo gorrituta dagoena hemen bobril saltsa dakau, hau da saltsa kontzentratu aragilana, hola, sustantzi jamango jo. Hau ez bakazue, badakaizue, beste saltsa o salda bat oso kontzentratua, murriztuta bota, eta berta bota. Eta, bestela, puntxa horiekin edo alde zuena da batzuiakin salteatu, eta ja sustantzi jartzeunean, hor geho bermuta bota, eta hori da, murrizten danian, esne gaina bota, pixka krematu, eta hori ingo dugu platera eratzeko garaian gainetik bota. Eta hori gutxi balitz, esan dugun bezala, basoko frutu hauekin lagunduko dugu. Ontxo hauekin, dazkau hemen angulak, mendiko angulak, trompetas de la muerte esateana, xixak eta ongua. Ingo deuna da hori ondo garbitu, eta ingo deuna da baratzuria eta irugilarra salteatu, hoi puxketetan jarri, bertan ebai, eta hori ere lagungarri jarriko jau. Ados? Txura ona. Txura ona, a ber. Aber emate iguen zuei, zatikan, pelikula estrenatu zenuten zinemaldian, da eundoko txalosa parra da, eta hori ipurriak jarri bertzaik, ez da? Bueno, politxa da lehenengo aldia erakusten dozuna pelikulia jendiai,
jende ezagun asko zegoen bai, familian. Lehendakaritza etorri zan, hori, bueno, kultura bestenko, gestu politxa da, eta, bueno, oso, bai, harrera politxa, jendea unkituta, eta, bueno, posik. Zorionak, indezuen lanagatikan. Bueno, ni, hasiko naizena da, azpizuna garbitzen, eta zuk adibidez bitu, hemendikan, berkoitut 6 ale baratzuri, zuritu, eta gero neako beste bi berkoitu. Gordun, ja, 8 zuritu utzi. Bai, osoik. Hemen igual xerratu ingo dugu, eta hor geho pikatu ingo dugu. Vale? Eta ni izan bezala, azpizuna garbitukoet, bakizu hemen eukitzegoela. Zapaldu leike bai, ez? Bai, betu nik iteziotenak, betu, oide, azkarrazkareko iteziotenak, ipurdi aldia moztu, eta gero zanpatu. Kutxillo ez etartu dona, ez? Ondo. Hori hartu dat eskuan nitxekalako. Ikasten, etorrino ni, Horiek, nire bai, ikastea, zineman nundi nori iltzezaten, nera nahi abaki zuekin ibilidala hor buruelari lanen. Charlie oso maitea daukar. Charlie da, persona bat. Charlie. Bai. Ibilizan, Javi Agirre da argazki zuzendaria, eta, bueno, bigarren unidadian bera ibilizan, da, bueno, bere inguruen eukitzea politxa da beti. Charlie, bai. Agirre ere bai, familiko, eiati jaia, nire lenguzinan bikotia. Hori da, lasne. Bai. Oso, bueno, alde horretatik oso familia politxa osatzen dugu zinia, euskal zine egiten dugunak. Adibes, Javi eta biok, hasi ginen argiekin tekniko bezala. Eta hor badago anedota politx bat, behin ginen, ez dakiz ze pelikulatan, isa esan ez naiz goratzen ze pelikulatan, baina izango zen 85 edo inguru hortan. Eta genden Donostiko estazioko teiatuan bisok, bifokokin, da antxekieto, pelikula rodatzen eizian, da nik esan otzan, nik egunen baten igual pelikula bat zuzentzia guztoko litzaiak eta beak, ni argazki zuzendari. Vale. Eta esan dain, Esan dain, biso bukatu juau, hortxe, gauzak egiten, ez? Eta alde horretatik, oso erreza da lagun artean zine egitea, oso politxa. Lagun honen artean, Bai, lagun honen artean, hori da, bai. Ona. Bueno, eta Karmele filma, nola izan da, esan dezula hola, indezun pelikula potolua, jende askokin, ez da? Pentsate, bueno, presupuesto jokin bestia baino, ez da? Bai, bueno, garaikoa da, kokatuta dago, 37-tik, 1937-tik, 57-ra. Orduan, garaia, ez? Orduan behar dituzu, jantzigeak, kotxiak, dana, ez? Garaikoa. Nik eixa esan botzut, ez neban pentsatzen sekula garaiko pelikula bat ingo nabenik. Izan da, gauza bat, arrapauz oztala historiziak, kirmenen elkarrekin osnatzeko ordua liburua irakurri neban, eta derrepende topaune ban hor, kriston historizia, ez? Oso cinematografiko. Derrepente, Gerra Zibilian tropa frankistak iristen dian ondarrura familionen etxera, bota itxe dituzte, eta gero esilioa Frantzian, gero erezoin kanpatu ertezeben. Gero, bigarren esilua Karakasen. Eta gero, buelta berriro, Frankoren kontra resistentzia lanitea. Orduan, hor dago, amodio histori bat. Dago gerrateak, esilioa, musika asko, zeren Txopile eta Mendi Karmeleren senarra trompetista profesionala zan. Eta, drama asko, eta historia oso potenta. Eta harrapa unindun historiak, nik neukan beste pelikula eta aurreti, eta aurri hartu zotzan. Eta, Asier, hau guztiaz, benetan gertatutako zerbaiten dira? Bai, benetan. Eta justo bere Karmele eta Txomil eta Mendin seme alabak bizidia. Bueno, bizizian hiruak gure rodajia, baino 2 hilabete leheno hirtzan Ikarne, euren alabazarrena. Baina gure artean daude eurak. Dia 80 urteko bi anai, eta horrek ere mondotza, balore bat pelikulia, ez? Porque azkenian memorixa ariketa bada, eta alde horretatik, eurekin biza izan duguna oso politxa izan da, ez? Bai, hasieratik, entrevistak egin eurei, eurak ere kontauzoskuen bere gurasoen trama guzti horiek bere ikuspuntutik, eta, egisa da oso potentia dela, euren ikuspuntutik entzutia nola bizi izan zaben adibidez aitaren eriotza edo gauza asko, ez? Eta, hori balorea mote hotza, bai, pelikula. Eta, esan dezu hori zuk lehen da bizi, irakurri zentzendula, ez da? Irakurri zentzendula, eta
ikusi zendula esan zelua, ostras, hau Bai, hemen pelikula bada zen, oso. mamilla ziok. Bai. Eta geho, pelikula hau, esan dezun bezala, behaiek protagonistaren bat bizikan zehola eta behaiekin hitz egiten da behaiekin, behaiek ikusi dute, irakurri dute liburua eta ikusi dute pelikula. Bai. Zesate dizue, nola? Bueno, hor kontua da, hau historia hau azkenean Kirmenek bere herriko familia baten historia kontatzen da bala, ez? Eta oso gertukoa dia Kirmen eta bai familikoak. Orduan hor eukidogun erlazioa izan da oso errespetukoa, eurak errespetatu da nere ikuspuntua, Kirmeneke bai, nik Kirmeni juten izan kontatzen noizian behin, ze fasetan noian daula, baina oso, rollo ona eraman dou. Eta gero izan zan politxa, rodajean entortzen zian familikoak. De repente ikusten duen, bat despistagoa rodajean da, hau familikoa izango da. Ze familikoa da eta ipintza gendunan konbonduan, monitorian onduan, negarrez, emozionatuak, oso polita. Oso desberdina da rodajean ikusi, okero, pantailan ja montatu. Guri hori historia zadokazu, bakzi zuten nula nik herri-zerri, eta asko esarte ziguen. Gero, ikuste zuen nola gelditu zen montaia, eta ja iriste zen eguna telebistan botatzen, eta esan, para lo que hicimos ha quedado muy bien, momentuan... Zertikan egun hortan ez du ematen, eta gero politxa izan zen, beti itxen dugu, ekipoko pase bat, ez? Estrenoa baino lehen, erakusteko ekipoa, eta pixka sentitzeko pelikula, eta gonbidatu genitun, familikoak, eta bere seme honek txomin letamendik, esate zian, igual, 13 lagun jongo gea, eta urrengo unean deitu zian da, 29, igual ez da, eta handik bi egunetara 55 lagun. Etorriko ziala. Autobusian. Etorri zian dana Bizkaitik, eta, izan zen oso egun politxa. Kirmen beak, zezateu, Kirmen beak. Kirmen oso posi, Kirmen posi bizia. Bera, da pertsona bat oso alaia, eta oso, oso posi da. Azkenean bebai oso prozesu polita da, ez? Bere amak kontatze zion Karmelen historia, esatzen liburu bat idatzi behar dezu horrekin, ez? Eta berak idatzi zuen, gero nik indet, eta politxa da. Kirmenek askotan esaten dau, historia irabazleek idazten dutela. Irabazten dutenek, ez? Baina, galtzaile kontatu egiten dutela. Eta, azkenean, kontatuz, bukatu dugu pelikula bat egiten, ez? Eta idatzita dago liburua ere, eta, nik uste dut alde hortatik interesantia dela, gure historiaren parte, parte badalako, ez? Eta... parte handi bat, eta hemen zigilua lagadun zerbait, ez da? Eta gero hor, dare gauza pilo bat oso politak, ere zoinka adibidez, 1928 inguruan nola antolatu zuen, Eusilioan zegoen Eusko Jaurlaritzak, hori ez, espektakulo hori dantza eta koroena, Europan zehar salatzeko Frankoren estatu kolpea eta pixka fasismoari buruz, atentzioa ditzeko, ez? Eta, kulturan bitxartez pixkat garraren kontra egiteko ideia hori, ez? Oso polita da. Eta, Asier, ez dakit bi kasuak indituzun zuk, baina zer da erresago? Historio bat, eramatia pelikulara, zuk aziratikan asmatzia? Nik uste neban, errezagoa zala, adaptazioa itxea, de repente historia ja personajeak daude, de repente dakazu aventura guztia, idatzita dago, ez? Baina, segertau jat, zaila izan dela niretzat topatzia zen hau neban kontatu, ez? Porque neunkan peripesia pilo bat, aventura pilo bat, eta historia pilo bat, eta pertsonai pilo bat interesantiak, baina kostau injat, benetan, eta... Hori lotu inbiar da, bate kontatzezuna, beste kontatzezuna, azkenian ez da, igual bat iten asko, ez da? Eta gero ikuspuntu ezberdinak, umeak ere bere ikuspunta zeken, eta, kostau jat, baina azkenian topau dut, eta batez be, topau dut, emakumeen historia lan isil hori egiten da bena, ez? Emakumeek gerra ostean nola euskera eta pixkate... gure Frankoren konpestatuakin galdu gendun guzti hori, errekuperatzen da, egiten daben lan guzti hori, ez? Eta hor dago pixkat, nire pelikularen muina, ez? Eta, mandiozu adezkenean, beti zuzendari batek ematen dio bere ikutua, baino askotan esaten zuen bezala igual ezintzea agarreria inbeste atea, ez da? Eta zentratu Karmelen, eta, baina, nire intuizioak hortik bideratzeko esaten osestan, eta azkenean egin dut nahi nun pelikula.
Eta alde horretatik, posi nago. Azkenean, pelikula batek asko jarraitze izu atzetik, orain promozioak, gero azten dira festivalak, eta hobe da, gustora geratzea. Hori, gari etorri, izan honea musikerua, guain diska berriak indabira bere, eta zer, nik gustatzen, zuri bezala, zuzentzia, no? Guri zukalden ibiltzea. Pelikula gitia. Gero, aurkezpena, zukaldatzea, Josebakin etorri berra, besti, ez de kaguen la barra. Zaila itxeka, baina, pelikularen prozesuaren parte da. Gauza baten bestia emateko azkenien, ez da? Eta hemen, gustora nago, hemen, ikasten, ez? Azkenean. Ondo. Zio zeingo jatonekin edo? Bai, guain xerratuko ditugu, eta bestia txikituko ditugu, baina lehen da bizi jungo gea erreportai bat ikustea. Oso, ondo. Saltzanea jungo gea, eta han beti errez eta bikaina prestatzen izkigu, eta gaurre, ontxo egin zerbait prestatu dugu. Guazen bertara, eta guain txega dago beltan. Itxoen, hau behitu martxan jarriko, inberdeun bakarra da behitu, Guain, ardo zuri pixka bota, ura, eta hau ja, tapa jarri, eta hemen goxatzen jarriko dugu. Guazen bertara eta guantxagoa de vuelta. Kaixo, eguerdion, hemen eusue, Iñaki Uribe, Saltzaneko arduraduna. Eta komentatzea, temporaldi honetan, zeuekin egongo garela plater desberdinen preparetan. Kasu honetan, temporaldiko produktua ondjoak izango dira. Así que badakizue, torri nigaz, eta ber zozer ikasten dugu. Gaurko errezeta, temporaldiko produktuaren errezeta egingo dugu. Eta zeintzu dira honek, hemen daukaguz, temporaldiko udazkeneko ondjoak, eta horri buruz egingo dugu errezetia. Zein izango da, ondjo carbonara puntalete pastakin. Alde batetik, daukagu ondjoak, noski, eta egiten duguna apurat preparau, kipula bataz, kipula zehetua. Saltzaren guztetaiaku asko ikia inguruko produktuak erabiltzea, ez bakarrik ingurukoak, baizik eta produktoreak txikiak izatea. Kasu honetan, platerrau italiatik dator, eta gure toketxu bat emoteko, alde batetik erabili inguz Durangaldien hartuako ondjoak, eta gazta berezi bat, idiazabala, baina kehetu aixetia. Zemototzotoko toke berezi bat, bai. Gehitu ingotzeu, gero pasta, kasu honetan puntaleteak, egozik ja daukogule. Saltzanen gauza asko egiten dugu. Batez be, etxera eramateko jatekoa egiten dugu, eta baita ere, sukaldaritza gusilloak, degustazioak, soukukinak, eta bar egiten dugu. Eta, gero aparte, katerinak. Katerinetan gauza desberdin asko egiten dugu. Platerrak eta eskatzen dauz, eta beretzean adibidez, euren etxera joen, zerbidu, montau, apura danetik egiten du. Euskal Herrien txoko asko daude, eta txokotan bebai, bertara juten gara, ez bakarrik zerbitzia, baizik eta askotan erutia bakarrik ez da. Eta gaur egun gabizena gauza asko egiten, eta lan asko egiten enpresatan. Saltzan egiten duen sukaldia, nahiko tradizionala da, baina beti guztetaiaku toke berezi bat emotia, eta produktu honarekin. Arrozak asko egiten du, risotto ape bai, baina beti gure erara. Eta, arreinetan, eta betiko produktua, ez? Lebatzan, bakaiaua, karrillerak, eta bar, mila goza. Eta plater estrella, bakaiaua pilpilera egin. Dana, lastauta dagoenean, egingo dugu saltza berezi bat. Carbonara saltzia. Ez da carbonara jente guztien egiten dauen moduan natiaz, baizik eta egingo carbonara autentikoa, italiarrak egiten dabezen moduan. Eta zer erabiltzen da? Gure kasuan ez dugu erabiliko parmesanoa, baizik eta erabiliko bertako gazta bat. Eta gainera Durangaldeko gaztaia da. Gazta idiazabala, baina kehetua. Eta gero bukatzerakoan, gatza apuruet, kasu honetan inguruko gatza, eta hautza pimen baltza toketxu bat. Enplatatu eta gazta berezi kehetua gainetik bota. Hemen daukazue, gaur eginiko platerra, temporaldiko plater bat, ondjokin inako platerra, carbonara erara, baina Euskal Herriari moldatuta. Eta saltzandik, ez teke beste eginik. Baizik eta agur Josebari eta ekipoari. Agur, hurrengo arte.
Hau painaki, eta gora iteituken errezetak, eta gaina hori karbona hori bertako gaztakin, eta bertako gorringokin, ai ama, irugi jarpizkiator bota berri hon koipe gehiago azteko. Eharra, arroza, eta hurren bakit errezetak gehiago bazkazula prestatuta, gui erakusteko. Bueno, gu gurian jarraituko dugu, betu, hau hemen gizkoak osatzen, baina indio guain zua jetxi, Suabe juteko, barruan jo gixatzeko, baina suabe. Eta gero horko gauzek igual ez takit erabiliko ditugu noiz. Ikusiko dugu, segun nola di joan girua. Hemen ingo deuna da guain, jarraitu martxan. Eta martxan jarraitzeko nik batzu jau xetuko ditut, bermutan saltzeiteko, eta bitu, zu ontxo garbitzen, gaina zu mendibi alden bizizea ez da? Bueno, bizizina, guain pasaian. San Pedro bizizina. San Pedro. Ni oin itxasuti gertu. Baina perretxekoak asko gustatzeat. Baina gustatzeat zautze ditunak. Honek, itxak gustatzen asko. Zein? Honek. Ez dituk ezagutzen, trompetak? Jan ditut, baina ez ditu sekulartzen. Hauek angulak erresa dira, topatzen da, eta bere iztene bai. Euki berdue txapela, hola, iluna, eta hori ja. Eta dia xixan oso antzeko, baina, bueno, estruktura familiko dia, Bai. Familiko dia espitikan behituta. Ni juten naiz alo, seguro. Bai, hobienak. Betu, lenguan hartu ditun perretxiko batzuk, lagun batekin, eta esan tiba, txampi batzuk hartu ditut. Eta txampi jabak izo, txuit ja, normalak, errez beresten dianak. Eta nik eman goizket etxea, zeatik nekan beste ontxon bat, beste robelioi bat, eta bal. Eta etxea eman, eta esatezot, manez, zen miai, betu, Txampiño ja, barrengorri dia euskeraz. Barrengorri. Barrengorri. Eta hik, ebakitzek erditikan, ra, eta barrua arroxa bezala, barruko. Bai, beltza irikitzan nian, eta iriki baino lehenu arroxa. Eta zekain, txurilla. Katxiz lamar, honek erditik. Usaitu eta... Amoniako usai bat ola bezala. Eta esaten duet, diala perretxikuak jende gehien intoxikatzea. Bai, zea horrekin. Ni horretxe juten nahi segurura. Etxaino, eraman ditu nik, eta jateko muguan eraman ditu, baina irikita geho, esan hauek ez. Zena ezu orduan, hau garbitzea? Bueno, hau jarrizun papeltxo bat ezetasun pixkatekin, edo zuku diartu ezun, baitare, bai, oso ondo. Eta gero pixka gehatzen behar ditu hartzen baten, edo pasat, eta listo. Eta gero hori ingozu laukitxotan, esan duen bezala, batzu ja eta irugi jargin salteatzeko, bale? Bale, oso ondo. Eta ni bermutan saltzakin jugu naiz. Primeran. Ni bermuta botatzeka noizean behin, Bai. Ardautxuria eta ez dakatenian bermuta. Bai, lenguan bidiarro batzuk gixatu nitu, aurrengo bidiarroak, eta nigarri, etxian daun ardua botatzeot, irikita dauna. Hori da, koñaka bai, ez? Koñaka? Koñakek inflameatu pixka, eta gero Pedro Ximenez pixka zeon, da uare botan egon, eta haute gaitan bazere, kilimare bai barroa, renga, kalte ez dutza itxen horre. Ez, gauna dana, ondo murriztu eta goxatu. Bueno, Asier, etorri gaitzeitea pelikulataz, Hori, hombre, promozioa. Bueno, bertako aktorek, talde guztie, hori zuku deatzen dezu, nola antolatzen ze hau dena horre emateko? Hau da, lehenengo aldixa, casting zuzendari batekin lan indotena. Orain arte beti, inditu neukak eratu, igual duda badaukat bi aktore artean edo hiru artean, egin casting bat edo grabatu bideoan, da pixkat ikusi gola, ez? Baina, justo Carmelekin, indot casting zuzendari batekin lana. Eta egisa esan, oso interesantia izan da. Zoren, iritsi naiz tokietara, bakarrik ez nitzale iritsiko. Beti laguntzaiakin eta profesionalakin, da hortan aditu honakin, bazkenien... Dauke beste bizio bat, edo ateratze dute aktoren perfila historiatik, ez? Eta ez igual, zure bizipenatik, edo ezagutze... Dezulako, lan lindet eta ondo iteu, baina ez zuaz ja... Eta, bueno, oso prozesu politxa izan da, eta, hasieratik neko zagardo oso arginekan, bera izango zala. Ez dakizeatik ikusten eban trompetista moduan, ambiente selecto dotore hortan, Parisen edo Caracasen, ez dakit ikusten eban. Eta, Carmele bilatzea zailagoa izan da. Eta, azkenean topatu neban jone, eta oso posik izan da prozesu bat oso politxa eurekin lan itxekua. Eta, nik uste dute pelikula honen sekretua edo, nola garaikoa dan eta elemento asko kontuan izan behar genitun, adibez musika guztia, musika asko dago. Dago folklorea, edozenkakin, gero dago jasa, eta baita salsa, hor Venezuela partean, guaratxak eta holako salsa kontuak, ez? Eta hori dana eraman bihar ginuan grabatu daia.
rodajera. Prestatuta ja. Bai, ja gero bideoklipa bezala egiteko, ez? Eta hor, aldi berian aktoreekin, kriston lan egin dugu, ensaiatzen eta prestatzen. Eta eurak, adibidez, enekok ikasi behar izan dugu trompeta jotzen. Eta ez da lan erreza, Eta hori noiz esate jo, zatik, kontratatze jo, gehamatu, trompeta ikasi gara, gai, inbiadia... iguala. Gauza horrekin biadia garaiz, ez? Bueno, beha profesionalak dira, ez da? Demorakin, eta poliki-poliki, beti dago coach bat edo irakasle bat, Ruben Salvador kasu hontan, erakusten diona pixkatik zioa. Ez du bukatu igual trompeta jotzen, baina behatza bere tokian eta arnazak, eta arnazkera, eta guzti hori. Eta oso prozesu politxa izan da. Karmelek egin behar izan dugu ikasi pianoa, baina, berak txikitan jota zeukan pianoa. Eta orduan horre bai fijatzen zean nien, hartu berdezune, zerbait, musika puntu bat euki behar dute, o dantzari puntu bat euki behar dute, edo, ez da? Bai, Karmelek ere, Jonek kasu enten, dantza egin behar izan du, orduan klaseak hartu dituzte, eta hori enantzako politxa da. Baina ikasten aizian bitartean ikastet, baina aldi berian... Agarrin bertzea, buru belarri hor, goratzen dut eneko, bigarren egunean ja trompeta jotzen zeon Bilboko rodajean, eta beraz egon, kakain ja. Baina oso ondo inzun. Eta ja hortik aurrea disfrutatzen hasi. Askotan usten dugu bakarrikan inberdula, bizarra utzi, ile utzi, eta ez da gehizein, batzuk indartxu jarri, eta beste atzuk loditure, bai, eta netik inberda, hori iten da, bai. Eta aktoreak, gaur egunean dauku suerte bat, Euskal Herrian kriston aktore profesional eta potentea ditugula, eta, emate dute. Osea, oso ondo lan itxen dabe, eta oso gustora. Eta nundi noa ebilizate, kokapenak nun izan dira grabatzeko? Geixen bat, Euskal Herrian. Egon gara Lekeitio da gure lokalizazio printzipala, horre kokatu da zeukan familixan etxia. Historia ondarrukoa da eta Lekeitxora junga. Eta ondarrun ez pentsa hainposi daudenik, Ez? Bakizu zela dira, ondarru, Lekeitxio... Batzuk eta bestiak ez da, Lekeitxora juna ez da, olakuak. Baina, gero Baionan rodatu dugu, Bizkaialdean ere, eta, dana inguruan. Eta Caracas agertzen da pelikulan, baina ez geha asko etxetik mugitu. Baina putzuan bezalde atzategun. Ez geha jun. Gaur egunean digitalek ere asko laguntzen dabe, eta, azkenian artistaga engainatzen, ez? Izaten eginan, zenbat gauza lotu biharritu zuen hor, ez da? Azkenian, emateu zuzendari baten dana zuzentzia eta esan hau inda bestiain nahi, baina esatezuna azkeak kokapena, jaskerak, bakoitzak, gero grabatzeko planteamentuare bain ikusten detena, leku baten zaudenian da montaia egiten dezunean, aprobetxatu berdezu eta grabatzen dezu 7 minututik zeirea, gero bukaera, hasiera, ez dakiz eta... Hori da gure ofizioa, eta, suertez, inguratze zara, lagun eta tekniko oso potentekin, eta, azkenean pelikula bat bakoitza erronka bada, ez? Eta, justo honetan daude gauza horiek, kuriosua adibidez, ez? Ni hori ez nekin, baina skripta da direkzioko laguntzaile bat, ez? Eta eramaten dau kontinuidadea. Orduan, badakizu, agertzen bazara trapu honekin baten, horrengoan berdina gotia. Gazapo esaten hori da. Eta horrek egin zuen, pelikula hasi baino lehen, pelikulako sekuentzia bakoitza ze fetxatan zan. Jakiteko ekipo danak, ze egunetan geunden. Gaur da, 1929ko, maiatzak 19. Orduan horre laguntzen dau, periodikoak ez egoteko gazaporik, periodikoak izateko egunekoak, edo, ez dakit, gauza asko kontuan... Pelikula ikan gazapo gabe, otanak daudetako ez gehan enteratzen ikusten gene? Dana dauzke gazapo, beti. Bai. Baina, balana hitzen dugu, saiatzen aldan geixen, ondo eruaten, ez? Hori da. Bueno, launak, hemen itzein da itzein, ontsu garbitu deu. Hau ekin jaite ez dia garbitu der, Betu ze garbitotzen dian. Iten diotena, bustan aldeko agolein, tak? Eta ja presteukiko ditugu salteatzeko. Eta xixauek oso txukun lagaizkigu leirek, osake gauza gutxi miazko deu. Oso ondo. Ingo deuna da, beste erreportai bat ikustea jungo gea, eta guantxe gaude gueltan. Garbi txukun ibile behar da. Zehazki goaz, plentziaino, eta bertan etxean amoteko janari itegu, eta berezi ja. Guazen ikastea. Guantxe gaude gueltan.
Kaixo Joseba, eguerdion. Hemen gaude Garam eta Jorge, gaurkoan plentxera etorri zarete, gure etxea ezagutzera, ongi, beraz, pasa gurekin. Ongi, etxera eramateko janari korearra da. Zabaldu genuen ekainan amaieran. Nire emaztea Karam korearra eta nik egin dugun proiektu berri bat. Karamek hemen sukaldatzen du guztia. Korear janari oso etxekoia da. Horretaz aparte baita ardo naturalen dendatxo bat daukagu. Oso ongi doala janari koreararekin. Korean aran fermentatutako janari asko jaten da, eta horrekin batera gu ardoak eta saltzen ditugu, dala hemen fermentatzen den gauza tipikoenetariko bat. Oso ardo bereziak ditugu salgai, badira dana ardo naturalak deitzen direla ora bodega oso txikitxoak, dana oso ekologikoan eginda, dana eskuz, artesanalki, eta hori galtzen ari den zerbait da. Eta laizter dastaketak egiten hasiko gara. Ongi da guk aukeratu dugun izena, ongi korearrez, esango zen kimtxia fermentatzen den buztinezko ontzia. Han esaten duten bezala, ongiak arnaz egiten du, eta horregatik egiten da fermentazioa ontzi horietan. Eta horretaz aparte, ongi euskaraz ongi esan nahi du, badakigu, eta horregatik egin dugu joku hori. Karta salduko dugu pizkat, badauzkagu holan pikoteatzeko 3 gauza desberdin, momentuz. Kimbapa daukagu, dala korear bokadilloa esaten duten bezalaan, dala arroz biribilki bat, algaz estalia, eta gero barruan denetari sartzen dute. Pikoteo moduan badaukagu mandu deitzen dena, izango dala korear empanadilla bat, eta normalean jaten dira sojarekin batera. Eta baita badaukagu takanjan deitzen den oilasko frijitu bat, dala oilasko marinatua, tempura korear batekin frijitua. Eta amaitzeko plater printzipal moduan edo badauzkagu arrozak eta fideoak. Badaukagu 3 arroz desberdin, bata dira bibimbap, gero badaukagu bat dala sekretu iberikorekin edo, eta badaukagu fideo batzuk dirala txaptxea. Eta ezin ditugu ahaztu gure postreak, danak etxean egindak, hauek ez dira korearrak, hemengoak dira, zergatik Korean ez dira postrak jaten, bakarrik fruta. Normalan egiten dugu tiramisua matxarekin gainetik, baita gaztatarta, eta baita egiten ditugu matxa kukiak. Eta orain bai, ez dudan momentua, bagoaz ikustera nola egiten dugun gaurko errezeta. Bueno, hemen gaude gure sukaldetxoan, hemen dago Garam, dala hemengo sukaldaria, eta orain aurkeztuko dugu gure platerra, galbia. Hasteko kontatuko dizuet zer den galbia. Galbia literalki izango zen saietxa korearrez, eta da Korean ospakizunetan egiten den oso plater berezi bat. Hasteko galbia 12 orduz ur hotxetan jartzen dugu, pizkat odola kentzeko. Ondoren egiten dugu marinatu korear berezi bat, holan fruta askorekin, pinarekin, kiwiarekin eta barazki askorekin. Eta bertan sartzen dugu saietxa 24 orduz. Garam eta biok Donostin ezagutu ginen, Luis Iriza sukaldari eskolan, orain dela 10 urte edo. Eta gero hortik aurrera ibili gara lanean leku askotan, beste pertsona batxuntzat lan egiten. Eta uste genuenan prest geundela paso bat aurrera emateko, animatu gara gure proiektu txikitxoa egiten, eta hortan gaude ongin. Eta ondoren saietx horiek, behin marinatuak, sutan jartzen ditugu 3-4 orduz, bertan kozinatzeko. Plater horretaz aparte, esango nuke gure plater izarra gaur egun dala dakan juna. Inork ez dakit nola esaten den oso ondo, bakarrik Karamek, baina izango zain oilasko marinatu bat, gero tempura berezi batekin frijitua, eta badaukagu bat dala pikantea eta bestea holan soja eta estiarekin. Batez ere, gazteen artean nahiko famatua da gaur egun korear ez bakarrik janaria, baita kultura ere, eta horregatik badator jende gazte asko, bere gurasoekin, eta pizkanaka badoa jende guztiak ezagutzen.
Orain gure galbia ja kozinatu egongo zen, eta orkesteko jartzen dugu arroz pizka batekin, galbia, ora saltza guztiarekin danan hasteko, eta gainean ipirtzen diogu kimchi pizka bat, emateko bizi puntu hori. Kimchia Korean egiten den fermentu fumatuena da, izango zen asa txinatarra, fermentatua, eta kimchia hau karamek egiten du etxean. Bueno, Joseba, hau da gaurko gure platerra, kalbia, hemen egongo gara zuen zain ongin plentxean. Eskerrik asko, agur! Hau pabikote eta gora janari asiatikoa gauza erra da, Kasu honetan Korearra, baina asiako jaki horiek eta fundamentuakin, guztaz? Zapo berexik, goxuak, eta desberdinak, azkenean guztaz? Nire asko gustatzeat, bai. Nire, bai. Bueno, hau betu nola itzaigu murri zen, karamelu egiten nahi da hemen, Hau gero ez negaina tanto batekin, ja, geratuko zaigu, ezin jo, ingotena zua jetxi, bestela peagun gau zaigu. Eta haure meni honda, behitu lasai, bero pilaka, eta hau ja, hemen txutziko deu, geho, mostu eta platera erazteko prest dakau. Eta hemen perretxiko egiten joan biharria. Perretxiko egiteko, ontxua garbia eta mostuta dakau, behitu, angula hauek, hola iten dut, erdetik hartu eta iriki, eta listo, bale? Eta hauekin berdina ingo duzu. Hortu, hola jutezea, eta irikitzen jutezea, hola xixak. Xixak izango baliz bezala, bueno, xixak perretxikoek izango baliz bezala. Udaberriko perretxiko esategu labana sartzia pekatu dala. Hola, usaina, Garra usaina, Bueno, eta esan duguna, hemen jarriko batzui pixkat, irugi jarrakin, eta gero perretxikoen bertan salteatu. Bago txerrik itxarraka. Zergatik ikusi behar dugu Karmele bai o bai, a ber, hemen, saldu inbiarria, Bueno, Karmele... Azkenian, hasierako parte guztia akzioz betetako pelikula badalako, gure historia kontatzen dalako, eta gero ere, gure emakumeek egindako lan isil horri omenaldi bat dalako, ez? Eta memoria ariketa badalako, eta, euskal zinea dalako, da garai bat euskal zinea egiten ari garela, ez da erreza, eta da momentu bat disfrutatzeko, ez? Puri-purinan gaude, ez da? Euskal zinea, lehen batezun ez bazinan Madrid o Barcelona juten o atzerrira pelikula bat itea, hemen jaizen dula, ez da? Hemen asko aldatu dira azken 25 urtean gauzak, ez? Gu hasi ginen hola beste Madrida jute ziren zuzendari horrekin tekniko esela lan egiten, Alex de la Iglesia, Julio Meden, Dani Calparsoro. Hola ziginan, baina bukatu gendun sinisten, Euskal Herrixan ere, bizi daikela zine egitetik. Eta hemen bizi gara, disfrutatzen dugu gure lanakin, eta karteleran aukera asko dago, udazken honetan, pelikula euskaldunak ikusteko. Baina bertakoakin, zezanik ez, kilometro zero, esaten dozuena. Leno beti kanpokuak, eta ez dakiz, eta asko euskeraz, hori ere, balore, gauza importantia da, azkenean, ez? Hainbeste kostatzen da egiten pelikula, nik uste animabia da, jendia jutera pelikulak ikustera. Dudik, gabe. Bueno, eta, ze topatuko dugu, adibes, bakit igual ez deuna spoilerrik anin, baina, ze topatuko dugu sasoi hortan gertatu zian gauza, gerra garaien eta, hortikan ateako geana, bat, esan dezula emakumena, ez da? Eta gero, nik uste dute, igual, gerrate garaiko pelikula asko India, baina garraosteko diktaduraren momentu itzal eta gris hori oso ondo islatua dago gure pelikulan. Eta hori baita aldiberian euskaldunok, espionaje lanak egin genitula hori nik ere ez nekin asko hortaz. Motek guri bakar gintzikuela, ez da? Eta amerikanoekin akordioak izan zituzten, eta egon zian hor espia batzuk lehen garaiko ziarako lan egiten, ez? Eta, badia, gaiak igual ez diala hainbeste landu, ez? Bueno, eta, ni beti galdetzen honea tortzean nahi, ez dakit, semia kutzezunen urrengoan, noiz aukiko zuta, zuk zeur nahi bakazula zerbait esku artian, edo? Ez que, pelikula hau bukatu gendun rodatzen maiatzian. Osea, urrian gaude, eta... Hortzak hasi zaizkio zuretzako ere bai. Maiatzian, 24an, denbora pasada, ez? Eta, bitartean, aurretik ere idatzitanekan, da Karmelek aurria hartu zion proiektu honi, eta badakat pelikula bat idatzia, eta txikiago ingoet, ez garaikoa, eta, neurtuago, porque izan da nahiko jaleo. Kainerua, bai. Bueno, eta Asier, badakite bai, ibilbideari
eman dizuela premioa, ez da Telmokin, ez da? Bai, Telmo esna zeustarrekin. Eta zer da usuentzako, eskenian... Hasieran deitu zozkunean Jose Luis Rebordino ze pixkat, hola, arrituta bezala, porque holako gauza ja edadian aurrera, oia jubilatzeko, apartatzeko, eta... Gaztena, hola. Alerta. Baina, bueno, gero errez segituan konturatu ginen, upatxe beste egin gendunetik, 20 urte pasediala, eta pixkat, euskarazko zinemagintzari emate zaion rekonozimentu bat bezala hartu gendun, ez? Azkenian, aldatu diralako asko gauzak ordutik ona, eta hemen oso momentu honean gare euskal zinema egiten, eta zinea egitetik bizigea, ez? Beti, bai, hasi ginen lantalde haren laguntzarekin, baita instituzioekin, baita telebistaren laguntzarekin, baina, bueno, uste denoi ematen diogun autosari badala, ez? Eta, bueno, Telmo eta Bixo bartu ginoan, da oso gustora, egun politxa izan zan, eta, bueno, ondo pasagan duen. Tragia jantzi eta aurrea. Dotore Garreta, venga. Ondo. Hemen inda da gaudana, Txura ona duka honek, Erretxikuak, hemen bi arrautza bota eta vuelta, manibetuelako, gazatik, baina eske egitza da. Azken nian hau, ze gauza itxura, eta gauza onna. Bueno, baingo etena da hemen. Azpizuna batea megainea, labanka da txiki basartu, eta bagoaz. Aber hemen. Bueno, eta baldakazu grabaketa o pelikula kutxunikan horre ontzeala lanen da esatezula gauza, bizitza guztien amango nerekin. Bueno, Karmeleren rodajea nahiko ondo egon itzan, porque zan pelikula bat oso erronka haundixa, baina asko prestatu gendun. Egin gendun lan asko aurretik, ez? Eta orduan rodajera junitzen lasai, aktorekin ja ensaiatuanekan, gero, bueno, lantaldea oso, bueno, lan haundixa inzeben aurretik, eta oso, ondo pasan nuen egisa zen. Eta ez da erreza, porque geixenetan... Gogorra izatea, aldi berian, ez da? Horre, nabarmenduko neban, bebai, Javi Agirre bestuariokoak, eta makillajekoak, eta ambientaziokoak, dekorazioko... departamentukoak egin zuten elkarlana, zeren azkenian pelikula hau, da bidai bat, ez? Azten dana Euskal Herrixan, momentu ilun baten, gero Parisen argi pixkate azaltzen da, jantziak ere, pixkate argia, edo, ez dakit pixkate bereziagoa dia, eta gero Karakasen dago esplosio bat, ez? Argiana, kolorena, musikarena, eta hori dana, adostu behar da, ekipo guztian artean. Eta, iritsi ginen oso lan politxa egiten aldo horretatik. Eta besta beti erreza izaten, hori, soka horienak edo ez dakit nola esan, lotzia eta dana ondo ateazia, ez da? Baina, azkenean, eskarmentu askoko ekipo teknikoa dago, ez? Eta, dana da, atentzio ipintza. Gero, egin gehiun asko dokumentazio lana, ez? Adibidez, familiko argazki guztiak eta ondo analizatu genitun, eta poliki-poliki junginan pixkat, daure igual, batzutan ere, jantziak, benetako jantzietatik, egindako argazkietatik, begiratu eta patroia hartu eta egindako lanak. Sekulako lana da. Eta, hori ere polita da, ez? Azkenean, argazki aldetik ere, igual argazki bat ikusten dezuna, bota zituztenian erritxik ondarruti lekeitxiora, eta dare argazkian nola kaminoti doiazten, ez? Ibiltzen familiak, erriti botatakoak, eta hori gero pelikula bihurtu gendun, ez? Irudi aldetik. Bueno, hemen, mermela da erra indio honekin, Bai. Bueno, eskerrik asko eta zorionak, eta itena izaten lanagatik, esan dezun bezala Euskal Zinemakin, gure hizkuntzakin, eta zure ideia dare bai jarraitzia Euskara ziten? Bai, segun historiziak eskatzen da bana, ez? Azkenean, pelikula bakoitzak eskatzen du hizkuntza bat, ez? Adibidez, nik bi dokumental egin da azkat erderaz, kasteleraz, eskatzen dutelako, bat hartzakena,
Vale. Eta beste bat, Ondalea, Kristina Iglesiasena. Eta nik ardera ziten dut, osea, que ondo. Eta esan du, lehen hori gaitzeiten, adibidez, hau patxe beste bezala zuk idatzitakoa zuk burutu bezu pelikula, hortan jarraituko zu, o nahi oso beste historika harrapatu? Nik oraingoz, nahi hau igual, niri okurritutako historiak, ez? Bueno, azkenean ez dakizun nundi sortzen dian historiak, ez? Bizipen batetik, liburu batetik, edo... Baina, bueno, ni zabali nago. Osea, ez naiz mugatzen ezertara eta ez dakit ze ingo deten hemen. Osatu? Bai. Oraingoz beste pelikula bat nahi dut rodatu. Hori bai behintzat. Bikain. Bueno, ikusi zue, elkarrekin hemen nindeun azpizun berezi hau, berretxiko pilakin, saltza edar batekin, eta badakizue... Mi esker! Mi esker zuri, eta jarraitu pelikulak ikusten, da Euskal Sinemara jun, da Karmele ikusi. Gozatu ingo zueta. Hoi da. Agur.